Espainiak gorritu eginda Unai Laso da buruz buruko txapeldun berria. Finalean Joseba Ezkurdia menderatuta, 22 eta 7 Bizkar eta Gerediaingoak irabazi egin du buruz buruko finalean aritu den estreinako aldian guztira. 3. seialdian lortu du txapela janztea, aurrez binakakoan eta 4 eta erdikoan esku txik geratu zen. Oraingoan azkar eta ondo egin ditu lanak, baikoko pilotaria nagusitasun handiz gailendu da. Nafarroa Arenan Iruñean jokatutako lehen finalean bildu diren 3.000 zaleek bertatik bertara haute eman dute aurrelariaren maila ona. Lehen tantoak orekatuak izan dira, baina Bizpahiru kateatu orduko bere legea ezarri du. Lasok abantaila hartu duenetik segidan egin du garaipenerako bidea. Ezkurdiari tarterik txikiena ere utzi gabe izugarri estutu du arbiztuarra kontrarioa lortzeraino. Arratsaldeon guztioi. Lasok alde edo moldez, baina tantoak bata bestaren atzetik kateatu ditu, sakeaz jabetu orduko dena abantaila kudeatu baino nahiago izan du. Erasoan jardun atzoko txapelketan fisiko ikaragarria erakutsi du eta hori baliatu du irabazteko. Egia esan oso zentratuta negoen, hasieratik, tanto joan naiz. Hori, beti pentsaren beste tanto bat, zentratuta, egia esan gusto egon naiz, asko gozatu pilota, atzeatu indut eta gero bukatu indut, egia esan partio perfektua jokatu dut eta izugarri pozik. Asteburu honetan gainera itzuli da Zegama Aizkorri mendi maratoia eta nola gainera baldintza bikainek lagunduta probako errekor historikoak hautsi dituzte, gainontzekoetan zein gizonezkoetan parkatu zein emakumezkoetan. Eguraldia eguzkitsua izan dagoiz osoan zehar eta lurra lehorra zegoen mutietan ohiko izen batek lortu du balentria, Kilian Jornetek. Kataluniarrak 10. aldiz irabazi du Zegaman. Emakumezkoetan berriz Nienke Brinkeman herberetarra izan da azkarrena alde handiz. Valorazioa da, egualdi ere egia esan asko lagundu zion eta, korrikalarik ere dana eman zuten, errekor guztik txikitu zituzten, bai neskar eta bai mutilek, eta egun ikusgarri izan zen bai. Kiroletako lerroburuekin bukatzeko berriz, Eibarrek kanporaketak jokatu beharko ditu lehen mailara igotzeko. Gaizka Garitanonen taldeak nahikoa zuen berdinketarekin lehen mailara igotzeko, baina armaginek galdu egin dute Alkorkonen zelaian. Maila galdua zuenaren jokalekuan, orain igoera lortzeko kanporaketak jokatu beharko dituzte. Gaur egun oso gogorra, krudela, azkenean eraman dugun ibilbidearekin kanpoan gelditzea, baina kirola horrela da. Oin pentsatu behar dugu gaurkoa pasatu, horrelakoak bizitzan etortzen dira kolpeak eta altzatu behar da, eta altzatuko gara. Talde honek zehose badauka hori da, eta oin bihartik aurrera Gironaren partidua prestatuko dugu, eta 80 puntu atera ditugu, eta ez da izan nahikoa, eta oin jarraitu behar dugu borrokatzen. Ekonomia arlora jauzi egin aldiz, berriz goranzko erritmoa bizkortute prezioek maiatzean, Espainiarako inflazioaren datu aurreratuak erakutsi dutenez, erregaiak eta elikagaiak izan dira jauziaren eragile nagusiak, eta urte arteko tasa 8,7 eraman dute maiatzean. Apirilean 8,7 zen, martxoania 10% egoera izan zuen kontsumo prezioen indizeak, apirilean beranzko joera hartu bazuen ere, ez du apaltzen segitu horrela. Azken hamarkadetan izandako inflazio tasa handienak hor daude oraindik ere. Espainiako Estatistika Institutuaren arabera, erregaiak eta elikagai freskoak izan dira, tasaren hazkundearen erantzule nagusiak eta ez orain arte prezioen saskia garestitzen zuen argindarra. Duela aste batzuk kultur arloan aritzen diren 10 nafarrek tortura demagun epea dagoeneko amaitu dela izeneko agiria plazaratu zuten. Nafarroan tortura pairatu dutenei babesa eman eta haientzako aitortza, erreparazioa eta berriro ez gertatzeko bermeak eskatzeko. Orain Nafarroko beste 150 kulturgile inguruk bat egin dute aipatutako agiriarekin, eta Nafarroako torturatuen sareko eledun Mikel Sotok adierazi duenez, oraindik atxikimenduak jasotzen ari dira. Horregatik sinadurak biltzeko epea zabalik uztea erabaki dute. Aitortza ezinbestekoa da eta egia modu zientifikoan ikertu daiteke, behar diren berme guztiekin aitortza egin daiteke eta aitortza egin behar da.
Erreparazioa eskatzen dute tortura jasan dituzten personek, esperientzia horren memoriarekin betiko bizi behar duten gizon eta emakumeek, eta ez da asko eskatzea. Egia diotela deklaratzea, denok dakigulako egia dela. Laguntza merezi dutela aitortzea merezi dutelako, eta pausu bat ematea. Pausu erabaki hor bat, era honetako deshumanizazio instituzionala berriz gertatuko ez dela bermatzeko. Eta lerroburuekin amaitzeko herri urrats bezala, itzuli da ibilaldia Bilbon ospatu dute Bart Bizkaiko ikastolen aldeko 44. jaian, Abusu ikastolak antolatuta eguraldia lagun, festa giroa izan da nagusi, eta milaka lagun elkartu dira bertan. Datorren urtean Ondarruan egingo dute jaian, Zubizar ikastolak antolatuta. Irekiera ekitaldian izan ziren besteak beste Abusu ikastolako ordezkariak, Juan Mari Aburto Bilboko alkatea, Jokin Bildarratz Jaurlaritzako hezkuntza sailburua eta Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusia, Zaloa Aldatz Abusu ikastolako gerenteak azaldu zuenez, 2013an haurreskuntzako eraikina estreinatu zuten eta horren ondorioz ibili dira apur bat. Estu horregatik atzo lortutako dirua lehendik zuten eraikina berritzeko baliatuko dute. Madastreneko lerroburuak horrela direla, iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea, Unai Laso da buruz buruko txapeldun berria. Campeón manomanista de la LEP 2022, 2022, buruz buruko txapelduna Unai! Bai, egia esan oso zentratuta negoen, hasieratik, tanto joan naiz, hori, beti pentsatzen beste tanto bat, zentratuta, egia esan gustu egon naiz, asko gozatut pilota, atzeatu indut, eta gero bukatu indut, egia esan partio perfektua jokatu dut, eta izugarri pozik. Eta aipatu lerroburuetan ere, Zegamako mendi maratoian, Kilian Jornet eta Nienke Brinkman nagusitu dira errekorrak hautsita euskaldunen artean berriz Aritzegea izan da azkarrena, eta Sara Alonso Donostiarrak emakumeen podiuma osatu du eguraldiak lagunduta, zale asko elkartu zirenan Udane Arbeo. Zegama Aizkorri mendi maratoieko errekorrak hautsi dituzte 21. edizio honetan, bai gizonezkoetan, bai emakumezkoetan. Eguraldia lagun eta primerako baldintzetan Kilian Jornetek 10. irabazi du lasterketa, 52 kilometroak 3 ordu eta 36 minututan gaindituta. Aurreko marka 8 minutuan hobetu du. Hasiera batean Davide Magrini italiarrarekin helmugara bigarren helduzenarekin lehia estua izan zuen, baina Jornetek Aizkorri gota Magrin atzean utzi eta azken kilometroak bakarrik egin zituen. Zegama es un sitio que a él le encanta, siempre lo ha dicho, que es una de sus 2 carreras preferidas. Emakumezkoetan aldiz Nienke Brinkman herberetarra izan zen azkarrena, aurreko marka 20 minututan hobetuz. Helmugara heltzen bigarren emakumea Maude Mati suitzarra izan zen, 10 minutuko aldearekin. Eta euskal korrikalarien artean onena Aritzegea Zumarragarra izan da, 25. postuan kokaturik. Emakumezkoen artean berriz 3. helmugaratu zen Sara Alonso Donostiarra, emakumezkoen podiuma osatuz. Esanguratsua gainera Zegamako lasterketan parte hartzen zuen lehen aldia izan zela. Jendetza bildu zen Zegama Aizkorri inguruan, hain justu lasterketa hau horrek egiten du horren berezi, jende olatu horrek. Euskalki ezberdinak entzun zitezkeen Zegamara Euskal Herri osotik joaten direlako. Hala ere atzerriko asko izan ziren bertan, batez ere herrialde katalanetatik gerturatutakoak. Horiek guztiak besoak zabalik hartzen dituzte Zegamatarronek bertxotan esan digun bezala. Goien daukagu Aizkorri eta behan daukagu Zegama, hemen gabiltza bertakuak, aldamodun nimbi eta danba, da kanpokoari santa sekula, ez ziu eiten demanda. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia 2 urteko etenaldiaren ostean atzo gauzatu zen. Aurtengoan Golden Trail World Series zirkuiturako baliagarria. Zegamako lasterketa amaituta Mont Blanc mendi maratoia izango da hurrengoa Frantzian, ekainaren 26an.
Eta lasterketez larunbatean egin zen Lasterbidean Euskal Presokiko elkartasun lasterketa 8. edizioa izan da urtengoa, 2 urteko atzerapenaren ostean eta kanpezuk hartu du lekukoa. Ibilbide luzeko eta motzeko lasterketez gain, tartean ekitaldia, pilota partidua eta kontzertuak ere izan ziren egun osoko egitarauan ikusi. Kirolen bueltakoa korrela beste kontu bat desaskuntzeari lotuta, ziurgabetasun garaiak nagusi dira esparru ezberdinetan eta testuinguru honetan geroz eta ageriagoa egiten ari da egungo ereduaren agortzala, gaia Izbide Iñaki Bartzena Euskal Herriko Unibertsitateko Ekopol taldeko ikerlaria izan da magazinean gonbidatu nagusi gisa eta hartu beharreko norabidea zein erronkez aritu da. Ekologoek, ekologistek ere bai, biologoek esate dute biofilia konzeptua jarraitu behar dugu, da bizitza nahi baldugu defendeatu, eta hori da ekofeminismoa, feministek esate dutena, da bizitza erdigunean ipini behar dugula. Ikusten dugunean, gerra dela eta ez dela, pandemia dela eta ez dela, eta hainbat problemak ditugula munduan zehar, eta bizitzaren kontrako erasoak gero eta gehiago direla, bizitzaren defentsan, aldatu behar ditugu gauza asko. Eta hori da, nolabait, batzuk esatu dute, biomimesis, hau da, naturaren funtzionamendua kopiatu edo saiatu lege biofisikoak mantendu, nolabait, gure metabolismoa gutxitu. Langatazketara Salto Bizkaiko adinekoentzako egoitzetako langileek greba eguna dute gaurkoa eta 3 lekutan antolatu dituzte protesta bilkurak Aldundiaren aurrean Comisiones Obreras eta UGTek, Ugasko plazan Elak eta Batzar Nagusietan Labek, Ela eta Lab sindikatuek deitutako lanuztearen aldarrikapen nagusien artean dauden, besteak beste lankargen aurrean langile kopurua igotzea eta lanbaldintzak hobetzea. Elaren arabera, langileek 500 egun baino gehiago daramatzate hitzarmenik gabe, lanbaldintza oso eskasetan eta horren aurrean eredu aldaketa eskatzen dute, lanbaldintzen hobekuntzei erantzuteko eta behin betiko enpresen onura alde batera utzi, eta langileen senideen eta egoiliarren onura bilatzeko. Bestalde Labek sektore publikoko baldintzekin parekatzea eta langile gehiago eskatzeko deitu du lanuztea. Bizkaiko metalgintza sektoreko negoziazio mailaren parte diren 4 sindikatuek, Ela, Comisiones Obreras, Lab eta UGT plataforma bateratu dute patronalarekin benetako negoziazioak hasteko eta alde batera uzteko orain arteko ohiturazko eduki gabeko antzerki hutsa euren esanetan. Mailan ez daude beste 3 sindikatu ere sartu dira plataforman, Esekan, USO eta CGT. Asteon aurkeztu dute eta atzoko bileran 8. eztabaidatu zuten patronalarekin duela 3 urte negoziazioetan 10 egun egin zituzten eta beste 6 deituta zeudela akordioa lortu zuten aurretik guztira 35 bilera eta hainbat hilabete behar izan zituzten horretarako, baina azkenean sindikatu nagusiek Elak izan ezik akordioa lortu zuten patronalarekin iaz arte egonda indarrean ituna. Oraingo negoziazioetan ere jarrerak oso urrun daude, patronalak soldatak urtean 2% igotzea eskaini izan diete 2022an, 2023an eta 2024an, sindikatuek baina eskatu dute KPI kontsumorako prezioen indizea lotzeko soldata eta horren gainean 1% gehitzea.
Bestadetik sindikatuek salatu dute Siemens Gamesaren akzio guztiak bereganatzeko Siemens Energik egin duen eskaintza publikoa inork ez diela ofizialki ezer jakinarazi eta hedabideen bidez ari direla informazioa biltzen, besteak beste Euskal Herrian enpresak dituen lantegietan gertatu daitezken aldaketekin beldur bilera eskatu dute enpresa ordezkaritzarekin. Eskaria egin geroztik aurrerapenik izan den jakiteko Puy Remirez delako Industria Federazioko ordezkariarekin egin dugu konexioa gaur entzun dezagun. Lotsagarria iruditzen zaigu eta tamalgarria ez, kasu honetan plantillak komunikabideen bitartez horrelako berriak ez, edo horrelako berrien inguruan jakitea. Hortik aurrera egia da hitzordua daukagula, ekainaren 15ean bilduko gara, baina logikoki, aste hauetan, batez ere pasaren asteburuan, informazioa komunikabideetan egon zen, eta horrek ezegonkortasun handia suertatu du plantillarengan logikoa denez. Eta salatu genuena mantentzen dugu, mespretxu oso adierazten dute plantillarekiko eta bere ordezkariekiko ez, horrelako jarrera mantenduz eta horrela kudeatzen, informazio horrela kudeatzen. Eluiarrek adimen artifizialeko langune berria sortu du, orai NLP teknologiak izena duena industri eta enpresei lehiakorragoak izaten laguntzeko sortu dute, hala enpresa eta erakundei eskainiko zaie Eluiarrek 50. urte-urnaren testuinguruan sustatu du ekimen berria. Eta honi buruz gehiago jakiteko bat egin dugu Eluiarreko orai NLP teknologiak languneko koordinatzailearekin Josu Aztiria. Adimen artifizialak era askotara lagundu dezake enpresa baten lehiakortasuna. Lengoia naturalen prozesamenduak azken finean hori egiten du, hizkuntzaren bidez ditugun interakzio guzti horiek automatizatu eta erraztu. Esaten da horrez gain, interneten dagoen informazioaren ehuneko 80% desegituratua dago. Lengoiaren naturalen prozesamenduak hori egiten du. Eta desegituratuta dagoen informazio guzti hori ongi sailkatu, kodetu eta erabilgarri jarri. Eta horregatik da hain garrantzitsua, horrelako informazio erraldoi bat orain arte tratatu ezin dena halako teknikekin erabilgarri izango zaigulako hemendik aurrera. Eta gaizaldatuta hainbat herritako 192 elkarte, Kartasoa eta Gabiria artean protestak egin dituzte asteburuan, Espainiako elektrizitate sareak eta forestaliak martxan jarri nahi dituzten Goitentxoko linearen proiektuak salatzeko, hain zuzen ere 92 kilometroko tarte horretan, 431 elektrizitate dorre eraikitzea aurre ikusi da udan Arbeo. 80 metroko 431 elektrizitate dorre eraiki nahi dituzte paraleloan jarrita Nafarroako Barasoainetik Gabiriaraino, itsasoko elektrizitate zentraleraino helduz. Herrien arteko 72 kilometroetan zehar jarri nahi dituzte. Espainiako elektrizitate sareak eta forestaliak nork bere aldetik eraiki nahi dituzten Goitentxioko linea proiektuak Orbaibar eta Goierri baiaren arteko eremu horretan elkartuko dira, eta ekialdetik mendebaldera zeharkatuko dute Nafarroa, Gipuzkoaraino. Horren aurka lurkide izeneko hitzarmena sinatu dute inguruko herrietako 192 elkartek, eta iragan asteburuan protestak egin dituzte elektrizitate dorreak eraiki nahi dituzten tokietan, Barasoain eta Gabiria artean, Goitentxioko linaren proiektu salatzeko. Lurkide hitzarmenaren sinatzaileek asumitu ezinezko burugabekeriatzat jo dute Goitentxioko lineak eraikitzeko proiektuak ugaritzea, eta elkarteen arabera proiektu horiek ez diote erantzuten elektrizitate hornidurari lotutako beharrei. Lurkide hitzarmeneko sinatzaileek adierazi dute, mehatxu larriko proiektuak direla Goitentxioko linea hau eraikitzeko proiektu horiek Espainiako elektrizitate sarearena eta forestalearen proiektuak, eta adierazi dute mehatxu larriak direla, bai ingurumenarentzat, bai bertan bizi diren animalientzat, bai gizakiontzat. Hori gala Gabirian kaltetutako batekin topo egin dugu eta ona hemen esan diguna. Nahiko zuzenen ikutzen digu, familikoan, ere emaztea eta koinadun baserrin oso bertutio, dijo, zapata bat, zugarrizko postea hemen dijo, eta nik nire iritzen zat, ingurue izurrotzea dela, eta gainea osasuneako ezin daikela oso nahi zan etxentio hain gertu jotea. Entzun dianez, 150 metro inguru dijo lako alta tensioko lineoitako bat.
eta berez terrenoire zati handi bat kentzen dio, baina batzuri ez zaila xola ze kentzen diozun. Basarri dauken terreno bentsunetako zati bat kentzen die. Eta ospakizunei helduta Bilbon ospatu dute bart Bizkaiko ikastolen aldeko 44. jaia Abusu ikastolak antolatuta eguraldia lagun festa giroa izan da nagusi eta milaka lagun elkartu dira bertan berreskuratu ditzagun jarraian ibialdiko irudiak. Errota harri har, errota barri jar, errota harri gar, errota sarri gar, errota larri lar. Harri har, Abusutik mundura, ikastolatik kalera, bizi eizu euskara. Zarritu errogara, min gainetan daukagu gukeroa. Eta, eraikin historikoa deitzen duguna, ez? Orain modernoa ere badaukagu, horrek, ekarri dizkigu zor batzuk, eta horri guztiari buelta ematen, hemen gabiltza, ez? Lanean, honek beste urte askotan ere iraun dezan, eta euskaldunak ekoizten jarraitu dezan, ez? Euskara da gure irina, euskara da gure ogia, eta hori da gure bete behar. Guztion artean landu beharreko erronka bada, gure hizkuntza, gure kultura, gure hezkuntza, gure harria, gure etorkizuna den horri aurrera ateratzen. Ibilaldiak jada urteak baditu, ta helburua beti euskara handitu. Ta helburua beti euskara handitu. Han izan zen Aiera Deurreta kazetaria ibilaldiaren itzulera lehen pertsonan bizitzeko, izan ere saio berezia ere egin zen bart Hamaika telebistan, beraz berreskura dezagun orain horren zatitxo bat. Eguraldia lagun bueltan da Bizkaiko ikastolen jaia. Pandemia osteko lehenengo jai erraldoia izan da eta hemen Bilbo handian ospatu da Abusu ikastolak antolatuta. Euskarak bizi berritu eta auspotu du euskaraen errota, erro harri har. Errota harri har, errota barri jar, errota harri gar, errota sarri gar, errota larri lar. Zergatik da, erro hori zergatik, zer zen lehen ikastola? Errota lehen fabrika bat zen eta errotak zeuden hor. Hori izan da urtengo leloa, eta jendea gogotzu ekin dio euskarari, eta gogoarekin gainera, ibilaldian parte hartzeko. Milaka izan dira ona Bilbora gerturatu direnak, Bilbo eta Arrigorriaga artean ospatu den ibialdira. Ikaragarria da, ez? Nola gero eta emakume gehiagok parte hartzen dute herrikiroletan, ez? Bai, azkenengo urteetan emakumeen kopuru asko hasire, azkenean plaza asko betetan gabiz, lehen misto egiten ginu zen, oin askotan tokau izin da emakumea bakarrik plazaratutea, eta posgarria da, ez? Hori de azkenean lana ondo egiten gabizen seinale. Kaixo Afrika Bibanekin gaude, Arratsaldeon? Arratsaldeon. Dagoeneko igozara holtzara, nola joan da kontzertua? Ondo, kriston berua egin dau, baina oso ondo pasadu. Izerdi txanda dana eman dau, betiko lez. Eta zer nolako harrera jaso duzue? Ondo, etxe guan jende askori ze kriston berua etxenean, baina egon zan jendia oso ondo egon dire. Dantzaten, dazakizer, aurpegizak eta harreria ona izan dugu bai. Eta gainera, ibilaldi honen abestian abestu dozu, zela izan da hori zuretzat? Ez dakizean azaldu, kriston esperientzia, bestu indoten jentiaz, labazu, jogurina eta oiegaz, eta ondo pasadu, bideoklipa itzen, kanta oso ondo geratu da, eta nahiko pozik nago bai. Hemen zaudete ibilaldian, gogoekin... Etorri gara aspaldiko partez, joia gogoekin gozaria ona etortzeko disfrutatzera eta hartzera eta umeak eta ezagutzera barriro martxa honetan jartzera eta ondo, gustora. Ganea guraldia, paregabea, kriston oparia. Nungoak zarete zuek? Bilbokoak. Eta Abusu ikastolakoak zarete edo ez? Ez, Karmelokoak. Baina onaino etorri zarete ibiltzen? Bai.
Orduan ikatuta eta hemen zaudete bazkaltzen, indarra hartzen. Bai. Zer egingo duzu gaur? Ikusiko dugu Kainaka Iren eta Gozeneko kontzertua, eta gero oraindik ez dakigu, baina igual jarraituko dugu hemen. Ibilaldiak jada urteak baditu, ta helburua beti euskara handitu. Ta helburua beti euskara handitu. Eguneko kontuak horrela direla, iritsi da albistegiaren amaiera gaurkoan Mugan taldeak Idoiarekin batera ondutako zenbat zubi, hainbat zauri kantuarekin agurtuko zaituztegu. Beraz, besterik ez gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Banatzeko eraiki dela, arresi bat